hoxe aurkeztera etorri gara. Egia esan nuen dela 2 urte hasitako ekimen bada hau, eta 2 urtean lana sendo egindakoa, hainbat hedabide elkartuta eta hainbat eztabaida sakon izan da. Eta pentsatuta bakarka baino beti dela hobeto elkarrekin lan eginda aurrera bidea egitea. Gure estatutuak sinatu berri ditugu, eta han jasotzen den esaldiak dioen moduan, Euskal Hedabideen elkarlana bideratzera dator ekimen, gaur eratu da, 2 ordu dira, eratu dela, eta Euskararen hiztun komunitateak behar duen eremu komunikatibo sendoa garatzera dator. Gure jarduna Euskara hutsez da, gure hedabideak elkartan daudenak Euskara hutsez jarduten dute, eta ez dira publikoak. Gehientzuenok hemen elkartean bagaude, baina lalea eta zabala ditugu, aurrera begira ere, beste norbaitek gure elkartean parte izango nahi bada. Bueno, aurkezpenak egin dira, mahai gainean